Kaixo, gaur elezar bat kontatuko dizuet. Ataungo elezar bat. Badakizuen un dagoen ataun? Bataun Gipuzkoan dago. Ordiziatik sartu, Lazkao pasa, eta gero dago ataun. Herri luze bat mendi zinguratuta. Eta horietako mendi batek izena du Muskia mendia. Aspaldian, Muskia mendian, Basajaunak bizi omen ziren. Basajaunak dira erraldoiak, handiak. Eta dira basoko zaindariak. Ile luzea daukate oinetaraino. Eta esaten dizuetan bezala, oso handia dira. Ahondi, ak! Bueno, ba, Basajaunek zeukaten gariaren sekretua. Muskia mendiko zelaietan garia landatzen zuten. Garia ere egiten zuten, eta gari pila ahondiak eukitzen zituzten. Eta gari horrekin, ogia egiten zuten, ogi gozo-gozoa. Herrian berriz, ataunen, etzeukaten gariaren sekretua, eta etzekiten nola landatu garia, nola erein garia. Eta garirik etzeukaten ez, etzuten ezagutzen ogirik. Horrela ba, bizi zen ataunen San Martin txiki izeneko umetxo bat. Txikia zen, baina bizkorra, oso bizkorra. Baina umetxo txiki bat zen, begira. Txiki-txikia. Eta behin amak kontatu zion, Muskia mendian Basajaunak bizi zirela, eta Basajaunek zeukatela gariaren sekretua. Gari pila hundiak eukitzen zituztela, eta haiekin ogia egiten zutela. San Martin txiki orduan, berak ogia probatu nahi zuen, ez zuen inoiz jan ogirik. Hasi zen pentsa, eta burutazio bat izan zuen. Joan zen etxera, abarka hundi batzuk jantzi zituen, eta badoa. Taka, Muskia mendira. Muskia mendian, Basajaunak topatu zituen. Eta Basajaunen ondoan, zeuden gari pila ahondiak. Horrela ba, esan zion San Martin txikik Basajaun bati. Apostu bat egingo dizuen. Baietz, nik saltatu gari pila hori, eta zuk ez. Basajaunak barre egin zion. Baina ume koxkorronek zer egingo dit baniri. Apostua egingo dugu eta nik irabaziko dut. Esan zuen Basajaunak. Horrela ba, hasi ziren apustuan. Lehenengo, Basajaunak salto egin zuen. Taka, bua! Eta gari pila guztia saltatu zuen alde batetik bestera. Oso erraz. Gero, San Martin txiki, abiatu zen korrika batean bere hanka txikiekin, eta puf! Ara non, gari pilaren erdian erortzen den. Gari pilaren erdian zegoela, hankak sartu zituen barrura, eta gero, pixkanan, atera zen. Eta triste aurpegia jarri zuen. Barrundik pozik zegoen, baina Basajaunak ez konturatzeko, triste aurpegia jarri zuen, eta poliki, badoa bere harrira.
ataunera. Ikusi zutenean basa jaunek urrutiratzen ari zela, basa jaun bat konturatu zen. Ziria sartu diguenek. Bere abarketan, gari aleak darama. Orduan basa jaunak korrika bere atzetik abiatu ziren. Baina San Martin txiki oso azkarra zen, eta korrika alde egin zuen. Basa jaun batek zaz, aizkora bota zion, baina ez zion eman, ondoko zuaiz batean gelditu zen. Aizkora. Horrela ba, iritsi zen San Martin txiki herrira, eta kendu zituen abarkak, eta gari pila zeukan. Bazuten garia, datorren urtean, garia landatzeko. Oso pozi jarri ziren herritarrak, baina... Noiz landatu behar zuten garia? Ez zekiten noiz, zein zen garaia landatzeko? Inork ez zekien. Orduan berriro, San Martin txiki, tipitapa, tipitapa, badoa Muskia mendiera zelatatzera basa jauna. Eta jarri zen zuhaiz baten atzean, entzuten zer esaten zuten. Eta basa jaun batek. Ha, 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 ha. Ostoa ateratzen, artoa ereiten. Ostoak erortzen, garia ereite. Eta horrela, bazekien garia noiz erein behar zen. Ostoak erortzen zirenean, udazkenean. Korrika batean joan zen, herrian kontatu zuen, eta horrela herritarrak gariaren sekretua ikasi zuten. Eta garia landatzen ikasi zuten. Eta horrela, ogia bazuten. Oso ondo, eta horrela bazan, edo ez pasan, sar dadila kalabazan, eta ager dadila herriko plaza. Horrelako, elezarrak eta gehiago, hemen eukiko dituz, liburutxo honetan. Bueno, espero dut gustatu izana, orain lantxo batekin behar duzu. Basa jauna, eta San Martin txiki, margotu, edo marraztu, edo marraztuta dauden. Marrazki horiek margotu ditzazkezu, eh? Agur!